edota gelditu zaiztezta dueten lekuan, eh? Azte bukara ondo rematatzeko, kriston gauza azteuzu eskaintzeko, eta dana, musutruz? Zegi, Rubia, hortxe, gura txokoa, honea, noa, oa! Aizi, hasi gure ematen! Bueno, hasteko ondo engrasau matraiez urrezen, nahiko parrein behar dezuen lehartu arte! Jose Mari, edota, ino, goizatzea! Aire, aire! Hortxe, dezu, guapo asko! Jauna! Olasa gazki eta Perurena Fiction azken alde honetan kriston pelikulak iten nahi dia. Ikuste zuen bezala, bueno, bazar txino batea, jungo ja, eta lapurretan ibiliko ja. Oik, Joxo! Eta hor, desapilua! Jantzi eta Txus Jaio! Gaurkon, Zumarra Urretxu eta behar zain jarritxau, hortxe, zea, zirkuiton, jotak, eh? Josein Natxaberria, superestar! Ega, zetik anzuten zuzen, erretoriko zegu, Nika, bigarren gole, jakinak! Eta gure gaurko taldea, bimian ziplo, tope kantakin! Eta bestela bagure betiko mitikoak izango, jeu, ba, Kerman eta bere desventurak. Aste honetan jatetxe batea jungo zaigu. Aupa, Kerman, heldu joko jai! Txotxolo, txotxolo. Eta mafia pixkat ikusiko jeu, Eriz Magoakin. Ez galdu gaurkoare itxiarri izango eta. Anan, zentro dediakoak ere hemen izango jeu. Ta gaina azken aldi honetan bastante gestan, nahi diak gure sofa eaitzi. Gehiegi, gehiegi, no, txotxolo. Aste honetan ez erreko gure beste fitxea gea iraola eta bere katxarrito gainerak esatea bezala. Bueno, bueno, eta oin bai, oin bai! Gure gaurko bi gonbidatuk, atrebitxu utxe die, honean etorri die, oinez, ez dakiuna da oxigenokin e oxigenoipe etorri dien. Bueno, eman dieza joan, ongi etorri alpino bat, Edurne Pasaban eta Asier Izagirre! Edurne, haitxuzu? Bai, bai. Bueno, bueno, bueno. Guston arabera. Etxekuak, Edurne Pasaban, Asier Izagirre, Bilak Tolosarrak, labur-labur esateko, bueno, amala urtekin zuek hasi zinaten Tolosako mendielkartian. Zeitzen daka Tolosako mendielkartiak? Oargi. Oargin bertan, hoi da. Eta gehoia, bueno, hasi zinaten Arrokako eskala deiten. Zu gehien bat Edurren hasiko zinean geho alpinismoakin, baki gu amasei amazazki urtekin 6.000 metroko lehenengo mendila jo zenula, ez da? Bai, bai, bueno, hasi ginen eskaladakin, baina gero ja segituan pasak ginen, bueno, eskalada ez dugu alde batetara gutzi, baina gero alpinismoakin eta goi mendiakin hasi ginen. Ondo, eta xerre bai, eskaladan atope, Patagonia aldena, hasi zinean, gazte-gazte? Bueno, hasi zazpitxorrera mezket. Hola, etxetika. Ez da gutxi, ez da gutxi. Eta nik, ara, nire galdera, zuek zertzea dezen, mendizalek, alpinista, mendigo izalek, arroka eskalatzen zuenak, zertzea dezen, nola definitzen zertzea dezuek? Bueno, nahi zuen bezala, ez batzuk mendizalek esategue, beste alpinistak, bueno. Ez ala iguala, mendizalea eta alpinista. Teorikoki, alpinista alpetan ibiltzena eta alpinista horti datorrez, eta mendizalea, ba, orokorki izango ditatekea. Bai, bai, bai. Beste batzuk himalaiistak ere esategue, himalaian ibiltzean himalaiista esategue. Txindokista, igual existitikoa. Baita, igual. Ernio jotzen badean guzergea. Ernioistak. Ernioistak. Aizu, betik erte azarai berrie. Aizu, ni pentsatzen jarri nahizta. Zuek, hauntza, gora inoiotakon, hainbeste hotz, hainbeste neke, hainbeste bide gora inda geho, malde altura eta oidana pasata geho, goran zaretela ez alde zuek bera behitu da esaten. Oh, hau de perezea hain bizit beraino jotxe garri zatea. Pixka baino guztu goa tegea beran da. Bai. Eta hor duen azkar jetxi behar. Gogoare bai, jisteko. Bai, bai. Ba, gu bazkeu irudi batzuk zuek iotako azkeneko 8.000-ak. Eta, ikusi? Ai, ama. Ahortxe. Oizkin da, Edurne? Kantxen junga. Kantxen junga. Ondo esati are, Asier. Kantxen junga. Kantxen junga. Bertan junga. Beida, oh. Beida, ortsi dakazue, tuntxu, totorra ortsi dakazue, zen bat ongoia, borsi bat metro. Oida. Ez aldizue, amorra zien maten, horren poliki hilo berrizatek. Aha, berez, gainez, gaiur hori, gaiurra genuen zapaldu, gatu ginen lau bos metrotara. Ez jatuzu. Bai, mendi sakratua alako. Baina hori gaiurre da, eh? Hori gaiurre da, baina gaiur gaiurra ez da ikutzen, mendi sakratua da, eta berez, ba, Nepali jarrak esateute, bueno, gaiurra ez ikutzeko, orduan, gaiurra hori bate deu, baina ez da ikutzen. Beraien errespetuz. Ze bilok horre iota, ze esatezue. Gora Euskal Herria! Edo, gauzan diketza esateko goitik. Arnaz hartzen nahi gola. Ikusten hor dauna arpegik eta. Osa guzti patrozinadore dakazuen, gora 4, gora 6, gora ETV. Ez, normalian, ni bronkontzat diote Edurne beti.
beti beha izateala atek dituna panfretuak eta horrela, da nik ere benga edurren, hila jarri, guazen abestikitea, eta guazen bera. Normalian, usta egitez, burua duten da beste gauzatuta pentsatzen, bera getxi gauzak ondo egiten, eta horta egotea. Jue, gure imalagistak, eta zuek usturristak baltzate guen dikan, alekina, usturran noizik aletzen bela ikio. Ni guain dala butxi, udan honetan desin da lizibili nahi zortik. Erresioko zuzuko jala, tipta eta gora. Benaz bostatzea, aldapa guzti bostatzea. Bai. Hombre, noski. Ezeare, bai, ez. Hombre. Zukatik goztu goi ondo. Kostatzea. Usturre lengo hastia. Eta korrika jotzezate, normal, o pixu bat inaita, o osigenuakin, o nola entrenatzezate. Nire kasun eskalatzen igo nintzen. Usturrea, usturrea, bai, han bila bat eriki genuen, arkaitzian, eta han asko gutekea, goiti behar ibitzekea, eta gara azkenean gozatik eskalatzen. Egon karia horrea jarrekin honi zena bideari, eta horre biltzeka gura bera. Bai da, bai da. Haizu, eta Decathlon zer da, mendizaleen McDonald's abezela, o zuen hori ikusten den zuen. Beti jutezaten zea, hola, bizioikio, baldo, zati, dana, jana, liburuk, mendiko ropea dana saltzen due. Bueno, un jutegea, baina, bueno, azkenen, hainbeste urte, batzutan, gure etxia juten balin badan horbait aurkitu dezaket, Decathlonen aurkitu dezaket gauza guztik. Hainbeste gauza dauzkagu azkenen, ba, esatezula jo, zertako gaitut hainbeste trasto etxe. Decathlon etxen daukuzu edo, zuek derrekorren garaje eki behar etxean bestela, eta bo? Trastelua. Trastelua. Ta txikitan jutea zineten, hola, mendiko eskursio eta... Ikastolakin da, eskolakin da, hombre. Onak altzineten. Eh? Onak altzineten. Ordunez, nik guatzen ez ikastolan ibitzen genen, da jartu zigutenen korrika itea eta hola. Eta zertako korrika itea eta gordetzen da hola ite ziguten. Horre, guberazu dino ibitzen genen korrika eta kanpotik eta ateatzen ziguten korrika eta bazen hor zuaitzatu eta haien zuaitzan hartzen gordeta eta hola, buelta bat butxigo emateko eta hola. Eta bain gure irakasle ikusiko gangin du esango zen, hau ze. Iozinek esango zen. Baina, seguro, zuen behar darela esan gure. Seguro. Hau jarruzan atzen izkutzen. Bueno, pareja, berriketan gu hemen arkegea, baina zuek honea jolase etortzezeate, hoi da zuen zeregina. Eta horretikan, bueno, aurretikan bideo bat jarriko deu. Desafi joan trailerra, eta zuek etxekoak guatu, hemen txedazkeula gurekin, Edurne Pasaban eta Asier Errizagirre. Aurre bideoa! Aurtengo desafi joa, ez da hauntzaren gauerdiko ez dula izango. Ez da gutxiago ere. Motor horrue. Evoluzioak topera. Akojonautano! Juanito! Desapillo berriña. Zita batean, Finlandian. Bueno, guain bai, guain bai, piztu marra. Hemen ingozu, pixkoaz, hemen, pixkoaz ingozu. Bueno, mendik kantak da, gure proba. Oso horreixa da, oso horreixa da, lau kanta dauzkuzue, bina, bako itzentzako. Abestuzu egin barko eza? Pixkaz, garrik, pixkaz. Gu jarriko dugu mendiko kanta ez daun baten hasi gerea, eta zuek imartezuna da, nola bukatzen da, nola seitzen duen kantau. Hine oso horreixa die, ez daune die, eta asmoko zuez, seguro. Bale? Rest, Edurne, zukin hasiko gira. Venga, bota horrenekoa! Raun, indio txiki bat zen, Jon, Raun. Indio txiki bat zen. Oh, no! Bueno! Indio txiki bat zen, Jon. Nik berri pentsaet. Bueno, zer jarri hon mendiko bezala? Nik pentsaet, ok mendiko kaldie, baina oain mendizaleko izan duene nik esan ningoet. Ok mendiko kanta kaldie. Udanekutan da kantatzeian abestioa egon. Baina, zela pixka bali madoia, mendiko da. Hortatik ez dautzen nik ez mendizatik, baina bueno, bueno. Kampamentuta, no, mendia biden umetan guatzela bai kantatzen dugu zurare. Bueno, kontu, kontu, puntu bat Edurnentzako. Asier, usturrista, venga, animo. Prez zaude? Buta. Bat, bita iru! Atxi, txi, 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 gua, gua. Hau mendikoa, atxi, txi, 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 gua, gua. A ver, entzutezan? Atxi-txi, agua-agua-agua-agua, txitzi-txi! Gainiko jo? Bai, nekako egin zidau, baina... Nola nire zidau? Hau da, erniako
presioa. Ez nik uste dut goitikan trampa indutela. Nik eta eman diotela beste, o sea, puntua emateko indu errepikatu tartzea ama. Pikatzen nahi da! Ez da nire da! Edurne, sinistu dut nik egual esan dezela. Baina nik uste dut Goierri Tolosaldeko beste bersioa dakiula. Gara izan marko. Edurne, zurea beste aukere, aurrungoa, bota! Ran, robe, ran, pop, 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 ran, robe, ran. Po, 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 po. Ez? Po, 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 po. Hola! Hau bera mendua, eh? Oia, mendia juzezen denen, aintzak emate zuzunen da, hola, izuz, eta oia beste zen denen, horrati jarriko zen mendiko hau eketa. Eskola noi, joi, bai, oi. Bueno, laugarrengoa, hau paxer, anima hor. Alza Felipe, trulalai, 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 alza Felipe. Trulalai, trula, trulalai. A ver, Emilia. Trulalai, trulalai, trulalai. Pues soy inteligente. Deportista que está inteligente, está listo, baña. Está cantando león de oyendo, es inteligente, que yo es cao. Empate, viña, vic, vita, vic. Bueno, etxekua, guke metxe jarraitze deula, Edurnekin eta Xerrekin. Eta guai, adi, ETV-ko zuloa humorea eta parzizka dinei balde maetu, eh? Zulo eta! Zulo, zulo! ETV-ko garain zarrak guatuko txeu. Bate alai! Bai! Aire, aire! Zarratu ati, eh? Korrientia dauta? No esta korrienti! Jose, mani! Matxi! Aire, aire! Kaixo, zelan zari, Jose Mari. Ongi, Ainoa. Jose, goi ezik. Oi, oi, oi. Iztarri. Iztarri. Iztarri, ez hau da belauna eta hau nelauna, Iztarri. Ai, Jose Mari, ez kontentu nao. Bai, zer da. Zugaz hemen egoti. Bai, nire, bai, nire, bai. Gaur gaina postura galatu ditu. Ainoa, eserita dago eta ni hemen txe. Ai. Da, bueno. Jose Luis Morenoren muñeko gaz. Ara, ara. Kaixo. Tome Moreno. Bueno, bueno, bueno. Jose Mari, eta zei karri oztatzu. Euskal Telebistako gure etxeko artista baten evoluzioa, pertsonai garrantzitsu baten evoluzioa, bai, Kike Amunarriz zena. Ui, Kike! Enrique Amunarriz gorria da bere izen autentikoa, baina eite ben personaje serioekin hasi baino lehen, rapero bezala hasi zan. Rapero! Ikus dezagun bideoa, sartu lehen. Ale, ale! Ara, ikusi. Beira, beira. Kike, rapero. Freestyle, freestyle. Free, bastante free. Bai, beira, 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 hortxe. Ez dakiz egin, muitzen ditu esko. Oida, ona, ona tipua. Oida, bueno, rapero lan bezala, rapero bezala lan indagio, bai, Kike berriz dago, ba, bueno, tai chi klaseak ematen txizko lan. Tai chi? Bai, ikustezagun nola. Kike eta osasko indago. Bai, bai, oso orientala da, oso ikustezagun bigarren goideoa. Ikusi tai chi. Antiago. Zion do antiago gaz. O nola hilea eta betorrekoa nola aldatu zaizkion, ze korbata polita, ze pantone dakan korbatak, polikromia polita daka korbatak, ez du... Hau ze programi da? Txizkola, txizkola, bai, txizkola. Gero txizkola aritu eta gero, Emilia Urpegiko gizona dakike. Ikus dezagun zenbat paper egin zituen eroarena, aitonarena, banda. Polifazetiko da! Polifazetiko da, ez zi programi da. Hau berez, ba ez dakit. Ai, sorenare, bai, bai. Hortxe, zarraren egiten. Eta hortxe, a pecho descubierto. Pecho! Pecho palombo! Kike, tio, bueno! Bai, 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 bai. Eta ikusi hemen enola dagoen, ba, bueno. Kalimero moduat. Kalimero moduat. Mediku. Bai, bai, mediku moduan. Hortxe, txikoak inda. Ikusi onduan zein dagon. An sorena. Eta eguzkitze. Ikusi, eguzkitze. Eguzkitze bizarragaz. Bizarragaz, hilearekin, bai, oso guapua, hemen txe musu bat. Eta bueno, ba, evoluzio hau zizan da, txarretik honea junda. Baina, Kikere kultura baino lehen hasi zen, ba, telebista guztietan egiten dutena, egiten futbola eta neska polita onduan dola. Futbola? Ikusi, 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 aurna Barzako aumentan egontzala Kike esaten zuten. Aber ba, Kike. Ikusi, jarri, jarri. Futbola? Hortxe, ikusi, ikusi, tak, nola guen, osorio, bai, punto pelotako estiloarekin. Eta hortxe, emakume katxarro da, jasone osoro. Jasone osoro. Bai, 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 idaz leona, bai, bai. Punto peloti. Oida, punto peloti, bai, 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 hortxe, ETV nazizian presidente bat, eta konboi eta zer hitz egiten zuten. Ikusi, hortxe. Profilaktiko. Profilaktiko, bai, ikusi, gaina koloretakoak futbolarekin zer ikusia zutenak. Ui, kite, kite. Oso, emprendedorea, emprendedorea, bai, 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 pionero, pionero, esaten dan bezala. Bai, esikotu negu eta
Ikirri jartzen hasta. Baita, bueno, hause izan baba, bueno, azkeneko bideoa jarri ezazu, ez da? A ver, Kike. Nola jatzen den, ba, mi luzera, ze estilo nadaukan, nola indan, ba, pixkat, hili auditzen zutzaio, ingain luzen, antiakoak ere kenduzkiote, lentillak, lentillarekin, asko zobeto. Bai, bai, hause izan da, Kikeren evoluzioa. Kike Abunarri, zai, bako, Kike, ai. Muxu bat, agurter di, Kikeri. Historia, etxeontan. Bai, bai, historia, historia. Eskerik asko, Jose Maria. Zuria inoa, muxu bat eman. Oi, ama, ai, ardo tragoxka bat. Bai, ikarri, ardo pixka, bai, ara. Egarritu dut. Engal, porron, ar. Ia jala besi. Eh? Me gustuko. Bai, estarriko, ez talde, hotzi. Bueno, bata zuei, datorra izte garte, hemen egon txengo gara. Aire, aire. Eta errepasu txue matoen. Bai, aire, aire. Aire, aire. Zerta? Bai. Laporta, ez bintzat, teatu, ea, telebizion, sosi ez da azuela eta... Xoi, danez esan, danez esan. Ez, hoxe, ez gu, zea, boatu berraukau inindik gane, ba, plazagizon bezala, ba, gure egin beharra zein dan, gure egin beharra nagusia, ez, azken horta, etorri gara kobratzea, erakustaldi egitea. Ale, ja, esi bezitio egitea. Hoi, ja, hoi. Bueno, eta zein batzue? Bueno, garkoa, erresa eskua, gaur trontza, antuko joa. Arruna, edurun egin, tekeo, asierrin. Takeo, zukin harri jasotzen, pentsatzen. Hora bingo hortan, haitzi behar, zeharo okertza biltza. Ez, zeharkoan ez da ala izango. Izan ere aurreko egun batean, arazi gian, zea jesirak sankarroi askatu zian. Pentsatzen da, salda egiteko nahiko zula, izan ere izuarrezko salda, ederra egiteko ditu bere lehitzako ostatuan, tomatek ere. Inegi, motxio, favorez, motxio. Bueno, ba, kontua, hoxe da, ba, kontxu. Zea, sankarroia hartzeko makurtu nintzen, eta alako den zizta daikera garri bat somatu nuen hemen bizkar aldean, eta gaurkoan, ba, Enaiz harria hartzeko modua izango. Zer joa, eta zein mazu orduan? Ba, trontzan xerra bana atea, eta bitarten inegi zortzea esmutuko. Bai, nire izan minna bizkarren daukat, mingainen ez, mingainen harina ginen daukat. Ono, kondu! Oi, batzek iu, bai, batzek iu. Bueno, inaki. Horretxetik gan, ba, preparatu dut nik olerki bat. Bueno, bat baino gehiago preparatu ditutik, esan baino. Barru barrundik ateratako olerki bat, barruan bueltak adilkiteen harri hori, hau ez da metafora emeikuek esan jarri egitu dela. Baina, bueno, nik olerki horiek botatzeko etxokoan jarriko naiz. Eta zuek bat trontzan egiten duzen bitartean egin beharko zen gauza bakarra, hoxe da. Trontze egin ala, nirekin batera, olerkia errepikatu. Bai. Nik lehenengo esango dut, eta kero ondoren zuek. Bai? Trontzan erresa bat. Nik gauzak batzera. Modua gozete, lozei. Nermesa jartzen nahi da, baina ez duekun esaldi zesaldi. Noski. Eta errepente dana batea. Bai, hau ez da. Bai. Edorne. Nik esango desaldi bat, eta zuk trontzan izan biten errepikatu. Eta gero urrengo esaldi. Argi esan, eh? Argi, argi baino argi esan bizut. Baina zuek, hasi goe hor. Kurru zibili eta hor dut zingo deu, xerra, azkar emozteuna, arek irabaziko. Bai, bai, oita, oita. Venga, eskua. Ai, ama. Xerra, kontu eta enegi kontu etxo. Anima, hande eutxi. Xerra, na. Venga, durne, venga. Fina kontu etxo. Venga, txera berat edurne. Venga! Nola gartu berra. Gostar. Uxi, gure, gure, uxi. Ai, horna, horna, barriko, karkasak eta gote ingo txuta, ni, motiz, zan. Nik esen behar. Oita, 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 Ega, ba! Nik ezen, ez zaukatela! Ez zaukatela! Ni bai, zure doblia zeuruna, bolo hasiko, erdun, eh? Azto! Venga! Bai! Aupa, edurne! Hanka, alo jarri! Baina, a ber, nio netorri nahi zenen gau esango bat ziaten nien ditek eta koiakin etorreko, zuz zapatiak intzatu, eh? Ba, bertan, txeta, ja, eskapotzen ez da, zo? Venga, edurne, hombre! Egin gara zen bakana, pare-parean ez harri bezala, bultatzen duenean jata estomatu barru ez dut bezita. Baina, poliki, eh? Ipurria barruak da, ez da, kamarak eta ipurria. Hola, hola, zerra hola pasatzeko. Hola da edo bestaldia. Bolo, bal, gero! Bai, iru, bi, bat, zero! Ja! Aupa durne, bota hori! A ber, poesia, a ber, poesia, eh? Poesia! Oh, trontza, trontza! Oh, trontza, trontza! Oh, ja. Ez ema, sortu hor! Egurra, zazerraren arteko ezkontza! Egurra eta zerraren arteko ezkontza! Mendian da bil gau ezkontza, buluaka! Mendian dabil gau ez ontza uluaka! Zer mataldi? Iru! Zau! Egin dira zaio gun, alabontza! Alaba, egin dira zaio gun!
bontza. Ala bontza, bontza. Ah, ala bontza. Eta zer. Ala bontza. Errima, mehazte da ez dira. Ondo, ateratzen da hoxe, okurritu zain. Beste. Ai, ai, ari alian uzten. Bona, ondo, ondo. Zerba. Aukai urre. Aukai urre. Bona, zerba. Bona, maik. Venga, urre. Ari, zardi, ari, zardi. Oh, orxe. Sasoia! Ondo, ondo, ikera harri etxete, ikera harri etxete. Bueno, haupe durre, minutu eta hogeita mezortzi indezu! Ole! Demo ara, ondo, ondo. Ene, emakumea! Bueni! Apa! A ver! Aixer, kare txalta horrena, aixer! Venga, rituala! Me kapen joita da butade! Zer, alta, zaken nu baitor barron! Epa, hola, bai! Zemendi puntari haulako gingo txuzue! Bai! Ogera guai, ogera guai! Hanu, hori horretu, txeo, kaba! Artu, iru! Gotu, posi egin, eh? Oain bota guetza! Iru, bi, bat, zero! Haupatxe! Sartu, haulo la harri! Sartu zerra, tatera serra! Sartu zerra, tatera serra! Enborra eta trontzalariaren arteko gerra! Enborra da tantzenaldeko gerra! Joan da eiztaria mendira eta eizatu du eferra! Joan da eiztaria mendira eta eizatu du eferra! Txio, txio, txio! Txio, txio, txio! Ra, ra, ra! Ra, ra, ra! Zerutika lurrera eferra! Zerutika lurrera eferrak! Oia! Oia! Oia, oia! Oia! Plaza da gizona, hori da gizon ederra! Plaza da gizona! Hori da gizon ederra! Eutxi, eutxi! Hori da gizon ederra! Izango da inondik ere, Nafarra bera! Izango, ez dakit nozake... Nafarra bera! Nafarra bera! Hori da gizona! Atxalde, beste esiz, gehieta oin. Ba, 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 asierra zenbatin duen. Minutu eta hogeita mazazki! Markaba joan bi joazzi, bi puntu asierra entzako eta puntu bat edurra entzako. Venga, lehen. Nik uste errepikapenak kontutan hartu behar ziala. Errepikapena? Oi, gire kulpe izango da gainera! Ez, benta hor xerra finagoa, xerra lodiagoan dago. Beste poesia bat baukat bat buruan. Adios, adios! Euskadiko sei orduetan, antxe gizona plazan. Berak sentitzen duena bere barrenean, ez da sentitzen zeruen, inoen... Motxian, motxian! Ezin ezin jatzen hau da! Ba, bazen, bazen orduan. Hau da, presa sartzen digunek gizonanek batzutan, eh? Gizan. Bolo! Gugutu hau dara jartzen bitartian, jatazue? Baina eta gugu eseik aitu zetela. Eta jarri guen bideoa, gure bideoa gugutu hau hor, guetro gara gugutu. Barpisa di marko, debo egitela bideo bat grabatu mendetu. Bai egitela. Bazar txino bat egun mendetu eta. Bai egitela. Hor, bideo mendia, lapurrota! Sartu bideoa! Josema Iñaki Fiction. Venga, jendiak, eskuak ora batakua data! Iñaki, ze hosti egin! Apegi biztakoa da. Gustatzen altzaizu, kortzin honen kolorea. Iki hori polita joan juntzako, eta hartzak diru ba? Tantia jun nundazka, kamara grabatzen aiteak eta... Ze kamara, ari! Ze, Josemari, zer iruditzen zaizu? Horrela edozei kamara gerratut ere, ez gaitu uste inolaz ere identifikatu. Eta hori, honekin hola ebili beharra, eh? Eta egin, atea zati ruba kajatik. Bestela, petxun, beste ipurut jerikikoit. Entietu, hola? Hara, nire lagunak esan egizuna da. Euskal Herrian hain tradizio ondikoa den lanabe zau. Ba, aizkora bera. Ba, erabiliko duela zu, bitan erdi bitzeko. Txu, Iñaki pelun lina zala, ez da? Meka, bende txinu euskeraz. Iñaki, ezin ez zion batea izan, bende txinan. Ara, ba ez, joate bota nintzen, baina azkeneko momentuan, ba ez joate erabegin nuen izan ere, zera ba jotarekin koitzitu nuen, eta... No te vayas de Navarra! Bat, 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 parrandan ibili, bat, parrandan ibili. Ez da ontzatuz beste hau.
Sez bom, sez bom. Ez da. Hau da momentu unkigarria. Euskera gitxasoak eta kontinentia zeharkatu ditu. Hoi, txina tarrak ere euskera segitu dute. Nien ez txinua, ni txinua kontatatu egin nau. Ni antzulakoa, no? Antzulakoa... Zezateko hain. Antzulakoa ez aluan bat morua. Bolo, berdintzio. Iriki kaja eta barrun da den sosaustu nahi keu. Kaja hortatik ez topa, diru asko egiruango. Jefia bi ordutu ben pasatzen do kajia etxera. Iñaki, noa karena. Lasai, Josemai, lasai, hemen batzeo, eta ze ostua. Josemai, traste guzti hau egin herrian merkatu txiki egingo dugu. Nire, urna atragatzea kasinoa joatxuk, atxo? Bai, ala berdin. Eta, hizegi jatorre, eh? Ongi pilotan eta euskaraz mitzatzen. Nire, pasai aurrea! Ba, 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 ba. Zea, katu bone kareinu atu ziaz. Zea, honek zez, pentsu bat aldi. Bueno, lehengo asten, ingenu magia txamponekin, bai? Bai. Aste honetan ingo dugu, hemen, baraja honekin, pokerrezko baraja runtonekin. Baina, hasier, horretarako behar ditut, lau karta berezia. Bakizu zeintzu dian? Idikan ez, eh? Idikan ez. Nik ez, batekoa, lau batekoa, esan guztu zera. Dikan, zuko horreik temalin badezu, txaz, bateko bat agertuten da. Bai, berri bite malin badegu, txop, bitu, bigarren. Beti, batekoa dakateolako itura, zuporro batu etxin, olaiten zute, eta beti, batekoak datozte. Ez dara ezin gabe. Hortxe, lau, batekoa. Edurne, bateko gehiagorik ez dago, bale? Lau, bakarri. Eta lau batekoa dazkauna behar ditugu orain, bateko bakoitzen ipiniko ditugu hiru karta. Bale, bateko bakoitzen, hiru karta ipiniko ditugu. Hortxe. Bakoitzen, eta Edurne, mesede bat eskatuko dizut ere bai. Pentsatu zenbaki bat, bat eta lauaren artean. Bakarrekan pentsatu, ez ezan, eh? Bai, pentsatu eta dakazu? Bai. Bai, oso, bale? Ze zenbaki pentsatuzu? Esan diazuz? Bai, bai, pero orain bai, orain jasen diazuz. Bi. Bi, bai, da bateko bat aukeratzeko, bai, orduan, bat eta bi. Bateko pikas aukeratuko dugu, bai? Hau izango da, gaurko magia egingo duna, edo magia berezi egingo duna. Izango da gure mendatea. Gailu gau, igo behar dugu. Bai, bateko bikazak. Gure 8.000, eh? Orduan, ikusi, hiru karta ezberdin, eta bateko pikasa. Bakizute, mendit bakoitza dakatala zailtasun ezberdinak. Bai? Zailtasun hau lortzeko forma bakarra da magia erabilia. Zeratuko behar. Orduan, etxean, arreta jarri, eta bainat, musika mesedez.
Guatxal! Bueno, ziztu bizin, guain, hola berria, jume arde, gualde batetik an, zumarra, urretxu, eta bestetik an, behasai! Zeinek irabaziko dut ikusi nahi? A ber, aurrea! Hola, txau, fenomeno! Azitu nagoxio galda da, jo. Ba, ba, kontro pixkate da, baluke, eh? Martini pixkate, ba. Txerreta, txerreta, txerreta. Ba, ez da txarra, eh? Ba, pesa baino, ba. Ba, l'uniko bakarrik, gero, amazazpi, ero, eh? Hemen gaztu da, ba. Si, leleo, kontu gemitxu. Ze kontu? Azte bitxen ja, diru aurretik botoz, así que... Ez aldezu ingresu ahi, Euskal Telebistako? Ingresu ez, ahen egin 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 aurkeztitzakon gure gaurko bi taldeak, talde berdea eta urdina izanen dugu. Urdinean, Gasogaz Motorsport. Partaideak, Oier Oiarbide, Ibon Arregi eta Joseba Matxain. Zerbait komentatzeko taldea, zen mozko ikustezu? Potente? Bai. Bai? Bai, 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 gaina, ez di mutilean bisek eta pixuen de... Interesantia. Zikusiak bisek eta... Edarki, bigarren taldea, talde berdez jantzitakoa. Euskadi Racing taldekoak. Gorka Irizar, Egoiz Mujika, Alea Txeki... Jode, beste azeitu nabat? Jode, eta Lander Bella! Bueno... Hortu, eh? Bueno, pepinilloa, este jatera, no? Jode, que cabrón. No reizago. Edarki, bueno, orain, proba esplikatzen nua, eta segituan, irtera emanen diogu gure gaurko desabilluari. Gero arte txuz! Garri, ba! Adi Euskal Herria, hau desabillua! Kartean itzuli batekin. Aletak jantzi eta pneumatiko horietatik ahal den moduan pasa. Gero, mekanikoen patinetean etzanak karteraino joan. Eta bertze itzuli bat eman. Gero, padokean lokotx bilketa bailitzan, lurrean dauden gurpilak, piezak eta erraminta guzti horiek hartu eta erruedak lotu beharko dizkiozue kartari. Orduan, eta bakarrik orduan, taldeko hirurak karretan jarri eta azkeneko bi itzuliak eman beharko dituzte. Hiru partaideak helmugan sartzen dituen lehen taldea irabazle izanen da. Ez da okurritu den komunera joaterik! Hiru, bi, bat, lapido ero! Bueno, txuz, hemen ez berriz! Aiba, pepinillos! Puñetero, bakarrik azietu la jantzitu eta... Sasoiok, eh? Hemen txedaude! Lehenengo postuan urtitak! Momentu enten Oier Oiarbide alzeko postuan! Alkainen fana omen da, zorozlea eta juerguista profesionala gainera! Bai, lo de fana ez pelotitxeko. Bueno, pelotillo, pelotillo! Besti da gorkerita, gaitxek. Bai? Espainioko... Espainia marian korretzuan kopajekaek, eskopasak, eta piloto zena. Oin ikusiko, a ber, igeritzen zena ditzen egin, eh? Bato, bato gorka. Eta, aleta jatzeko, eh? Txos, hori da azietu la jantea, eh? Te estoy controlando. Baskaltzen ez dut ere manda, ahi. Hauen, hauen! Naiko makar, naiko makar! Karra ez hobeto arreletan da, eh? Bai, karrean hobeto! Hau esikoko izan ezeko, eh? Hortxe doaz, arrastaka! Kaskoak inaiko lan! Hori ez tegetan alegala dande, baina, bueno, lain gozago, eh? Bueno, la, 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 la. Azepiko, ahi ez da. Bertzeak dagoaneko ja aldaketa ematen. Ibon ja junta usteo, eh? Bueno, jortxe, jortxe! Bueno, baina, urran, eh? Jarraitu saioarekin eta bere alaxe gara buetan! Gero arte! Gero arte! Gero arte! Bueno, aproba estuiztu da, hola! Eta guk ementxe jarraitze dugu etxian, Edurne pasadanekin da Asier Iztagirrekin. Bueno, eta gainea oain gontan, behira, sentitzen dugu, baina honea etortzen dien guztik pasatzen duen tortura txiki bat pasatzen dugu. Eizo, tortura! Pasatzen dugu hemen, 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 zueko ronda, eh? Ara, sepinino! Gartza etorritzea, pastilla urdina hartuta! Pastilla, pastilla duan, pastilla duan, pastilla duan, lek! Zuk, sekundinio, zu! Anik, zari, bai! Nik hartuete, nik hartuete, nik hartuete. Bai, ja, izo markatu, Edurne pasabein abestilla. Edurne. Edurne, bai, bai, abestilla, que profioso, no? Abestilla, indiot, pasaban más de mil años, pasaban... Vaya, jale. Erra, gansitio, eh. Atrencia, un dita, espa. Zue egibitzi zateor, kanantxen junja eta holako. Zea, sortzi mila metro eta idiotak eo, txoixu mutxurra eta salda eta emate aldiz behen goi.
Han estado. ¿Estado? ¿Qué va? Ardu, zerta, haute zate. Zerte pentsatzen zeze, ardu, botila eta guzti ematen jela, oze? Ardu ere bai. Ardu ere bai. Nahi bai. Ba, ze hor mendi egotzea konkaso jalin zuen jaizta nahi da, aio eta aio, hemen erdik. Ze uste zeba, gora eta bera horri biltzea jala batzuk eta? Eta, ik. Ba, ez da. Ba, hori da. Bo, hunga nien beti zea, hori jo. Aio, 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 aio. Gu euskaldun hona bezala aio esate dugu, eh? Nor baito patu ezio. Ah, bueno, bueno. Berdin du, japonesa o dana, aio esate jo. Aio, nik ekaltera bat bakar. Bota ba. Bai, esker, esker, nervi fart. Itzaten alda maldatu daz. Aspirinak hartu aurretik gantz. Aspirinak. Oni ere pasatzen zait jo, amigo, aire akondizionatu egin. Bosa, bosa. Bosa aldatu izan zait jo. Bai. Oine badu ez horroi. Itio galdera, itio. Sekundina! Hombire, emalte altura semate jo eta gaixu bai. Asien, zera, sortzen bila metro eta, zera, txiflu bat zeitu nabezen akatzen da. Ba, gira esan, sortzen bila metronen ez dara inoizola behiratu, eh? Zer nola, demo ikizan. Hain beste eropa ematen zuen. Aldo nola, etxase pixa hango jan. Ba, pixa! Gainien, normalia hola, galtzak hartu, jetxi, atea da pixain. Hoi ba, justu guztu atea da pixain. Zer, gainien ez tezueiten. Ez, gainien, gero izotu ikialako eta gero gomeri, bestela. Zerautak atea. Polua. Eterizit, hau txak! Apa, kapiatu ez zelio. Zer, galdera bat, haitzi bertzein dira kamisatak guaik. Ok, beida, guantxe izango izut. Hau da, nea mona Juanita, eta hau nea jona Eustakio, guapo. Kamisetan da hona zein da. Burugabeko bat. Ke? Burugabeko bat. Burugabeko bat. Nik ebeste galdera bat baiak. Trivial pursuetan, metak egin beste galdera egin. Egi galda. Esan duta alare. Egi galda. Zeak existitzeula. Jeti ja. El Jeti! Amominable hombre los niños! Jeti era polentzero bezala! Bañera, lo que garcha ha dicho! ¡Cuidesa, estoy pastillando! Amominable, Alda! Jeti, ya! ¿Qué da hoy? Amominable. Amominable hombre de las nieves. ¡Vaya, Isue! Pastilla hartu alde. Ez, hartzia komen izaitzela guztien. Ez, pastilla hartu. Pastilla! Ema jo! Bueno, izue, gal nahiko gindik izue! Urruko bat arte! Desde logo, oike, pastilla eta mugazera. Bueno, izue, ikusiko alde Kerman zertan da bilen aste honetan. Kerman, animo, eutxiko jai. Bizi? Gaur Kerman zerbitzari. Sí, mire, nos pone dos sopas de pescado y luego ella un solo mío la pimienta y yo una chuleta... chuleta. Muy bien. ¿El baño, por favor? Sí, mire, pasa la barra y al final del pasillo, allí está la comuna. ¿La comuna?
la comuna de los hippies. No, no, yo le preguntaba por el baño. Ah, perdone, el baño, sí. Pero ahora recuerdo que está estropeado, con lo cual deberá ir al baño público que está en la calle. Vaya por Dios, ¿y está cerca? Está en los sitios. ¿En qué sitios? Lekutan dago está muy lejos, esaten de Kerman. Así gaitu. No, no, quería decir que está muy lejos, el baño, lejísimos. Pues nada, entonces no me queda más remedio que aguantarme. Pues cuidado, ¿eh? Porque el otro día a un cliente se le escapó todo por no andarse con luz. ¿Con luz? ¿Y con qué tendría que haber andado? ¡Con pilas! No, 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 quería decir que no anduvo espabilado, ¿eh? Y se los vio rojos para quitar la mancha. ¿Rojos? ¿Que le tocaron todos los semáforos en rojo? Todos rojos. Este que los vio rojos es a Tenkerman. Se las vio y se las deseó para quitar la mancha es a Tendek. Bueno, se conoce que yendo al váter vio unas y las deseó. ¿Que deseó unas qué? ¿A usted nunca le ha pasado que ve una y la desea? Ay, ay, ay. Por favor, esto es un manicomio. Maite Chumía, vámonos. ¡Hala! Encima se van y no me van a dar un debajo de mano. ¿Debajo de qué? Nada por aquí, nada por allá. Castellano ha rezado, tío. Zuek hemen nintza bizatzen da pinporen da gabitza, zate, jolazten? Ez, ezke are gora maia iotzea. Bai, zako pelota bera gaitxizkia, eta emezte iota gau bera pelota baten bila jutea. Eta ohar ginda hola, sozidan da. Hor bai. Hor bai, bizatzen da. Bai. Bueno, ba, gaur pinporen jokatuko zue, baino pinpon virtuala izango, palik eta gabe. Osea, ez zuek hor zuen posizitetan jarriko zate, bakoitzak zuen mando hartuko zue, eta bostantuko partidua jokatuko zue. Aber zein leheno bostea iristean. Bai? Vale. Bueno, jendi ez zuek animatuko alde zue, o bai? Bai, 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 venga. Ánimo, ¿eh? Ánimo, ¿eh? Ánimo, ¿eh? Ánimo, ¿eh? Venga, venga. Chino, ez zela, ondo. Hoy saque, hoy da saque titala. Saque titala. Toma, ahí. A ver, venga, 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 va, va, va. Venga, así, venga, pillarnos aquí. Venga. Venga, hola, hola, venga. Venga, anima tu sueque, ¿eh? Ondo, corre, ondo. Oida. Ori, kanpoa. Kanpoa. Oida, argentegi. Ahí va. Así, ataque fuerte, David. Oh, bañor. Baketa zulua. Baketa zulua. Bate tairu. Así, akasakia. Bota, así. Uy, maia, segunda baño, bestia, akazu. Bota. Zer. Onda, durne. Onda, así, ei, ei. Match point edurrentzat! Match point! Ba, bega hasi, ba, iresakiak eta. Ui, guai bera juntaia, baina bezakia daka, beste aukera daka, ahi ba, hasi. Hau, Asier! Sake zitala, hasi erbai bota berriz ze, edurrek eutxi. Oh! Boi horrak edurre, edurre irabazti etxan da! Aupa, edurre! Aupa! Zer dio talde ze? Bueno, hola xe, gauza baino, guain rebantxa jodokatzeko aukera izango ze, ze guain dator, Txerri Karrera! Bueno, adi zuek etxeko gadi publikoare baita, guain ainerek eta iraolak gure gombiatu mazteik emikarten esplikako izuet. Eta zuek gaitu, zuen arteko lehiaketan laugarrengoa saltoa, eo laugarrengo pruebea da hau. Beraz, baki zue, hemen irabazten duena puntu bat gehiago emango do. Prestarete? Bala. Mira, hola! Ahí está costas en Gizana. Bai, bai. Hola. Neska baino que yo tarratze de Hugo Hazten. Venga, lo marrano! Bueno, Harry, venga, venga! Hola. Seikio nifa. Ahí va, ¿eh? O eskubiko hace zu, Edurne. Evan, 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 Evan,
¡Vamos, que tira! ¡Vaya, vuelta, Sainu! ¡Vaya, vuelta, Sainu! ¡Di vuelta, Fantadilla! ¡Venga, ánimo! ¡Venga, vamos a parar equipo! ¡Ah, sí, esto es Juki, el mayor, esto es Juki! ¡Hola, oye, oye! ¡Eva de Urre! ¡No, pues, señor, venga, venga, venga! Bueno, es que, a ver, maja da igual, no la dijo. A ver, contao. Bai. Asierrek irabazi du, lehen zigoazin bita bat. Asier irabazen, da bueno, la Asierrek da irabazi du, iruta bat zoazen. Bueno, hobeno, aki zuzen goan, azin zangoan edurne, euren batean, hola, txerri benetazko txerri kartuta, kalera benetazkoa egitea. Benetazkoa egitea. Bueno, ba, ni urrun gazten, hemen izango naiz. Hala! Hala! Eta zurea, bueno, iru dituzue, iru saio, guain laugarrengoa gelitzu zaizue. Edurne, jak ez du galduzun, bueno, guain desafioa tokatzen zaigu, eta finalistak zeintzuk gelitu ean jakitia. Zenen aldengo zuzuk? Zumarra Urretxu edo Beasain? Zumarra. Zumarra Urretxu. Bueno, amiko anundio da torre dezan beharri gozao. Bekia zein gondela dinuz bide ikusteko, aurrea, guazen hola berria. Bera! Egi gatzamara da nengitxeko behar. Alde batetik, Ibon, Arregi eta bertzenik egoiz publika. Ibon, eko urtean dukuzat aurretik. Aurretik jutatu. Ibon, Euskadiko txapeldun izan zen jarretan, así que... Favorito izan egin da orduan. Normalin bai, a ber. Euskadiko txapelduna. A ber, egoizio pilotu da, a ber, atzetik alba dugu. Ez da guti, ez da guti. Ez da guti erran badeko, eta guti goiti, guti goiti. Hori da, hor txeko bat. Lehenko zuen, lehenko zuen. Lehenko zuen, lehenko zuen. Urriñeko dena. Baina, eta ja ikunatzen ari dira. Nada, ventaja pisa duke. Ibone, baina bueno, ondio. Txola dut, eh? Joder. Olu bat? Bizotzerri, bizotzerri. Hortxe! A ver, Ibone, jode. Hortxe dago Ibone, eta hemen da Lander Mella. Lander Mella lanean. Hace mella, eh? Hace mucha mella. Hace una becera. Gor da bilean, eh? Ederki, hortxe bat, biak, baina aurretik talde urdina. Gaso bat taldekoak. Horretxe, gurpilek jarriz. Gazakin baina bizkoa, eh? Bai, baina ekologistako betiak gaza erabiltzen duterako. Eta ez, gasolina. Emozioz beterikoa, desafioa. Gogoratu, orain, denek hartu beharko dute karra eta bi gure eman beharko dituzte. Alkarri zaka kare, ne, burukun dira. Hore, kakaro zea gauna hor. Euskadi errazin aurretik? Lehenengo pilotu. Aurretik Euskadi errazin! Bai? Ez, urdin badoa aurretik. Urdin badoa aurretik? Urdin badoa. Ikustez, iru berdiek, ez? Iru berdiak hor? Eskuk zabaldut eta... Eta aurretik urdinak! Nervio eta tino! Bentsa ez ditu lehoz jatea doa! Igoti bizarritxe goi, ahi. Ebeto, ez? A ver. Azten itzuri ematen? A ver, remontago Álvaro, ¿ves? Eta orain, el mugara noa. Vale. El mugara batean. Extintori que doriba da, dixo, ¿ves? Ahora va a hacer que tan datar así. ¿Qué? ¡Está, papá noa! ¡Y está quiero ver caricósito de gusta! ¡Arriba la vida! ¡Mirarte yo! Venga, chate. ¡Eh, baña! ¡Vamos, cabe, eh!
eta orain sari banaketari ekingo diogu. Etor daitezela gaurko galtzaileak, Euskadi Rocking taldekoa. Eta orain irabazleak, Gasogal taldea. Hume gasaki meñaskar, eh? Zoriona botellak! Txos, zer zan behar nien, bortzeun gero ez zitxuk izango ba, eske kasualidade, ja bukera, da, eta... Di... Gari, ez da. Eskena, eh? Venga, apunto! Kobrau barrenak ETV tiketa. Betza, abuela, letxe! ETV! Jode! Azkena. Venga, ba, azkena, ba! Zoriona! Venga! Txos, probatuko dugu gasogaz! Venga, ahi, agazten bezalanda bile. Venga, ozen! Venga! Txus, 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 txus! Alonia! Bai! Zer, hemen txusek retokatea berdu. Alonia, gure makillatzaileak ez daki ongi non sartu den! Eskerrak, volantean, txuz jaio daukat! Zeren normalean kotxe honetan, Ibon Arregi izaten da gidaria! Citroën Saxo 1600 centímetro kubikokoa! Eunda irurogei zaldi! Espainiako kopan ibilitako autoa da! Eta entzun ongi, gaz naturala dauka erregaitzat! Gabiriako egoeran, bigarren egintu juniorretan! Benjo Dezula, Alonia! Bueno, eta hola herriko irabazleak, azte honetan, Berasai! Aupa, Berasai! Bueno, bueno, horre erakizu ez esan nahi honetan. Alde batetik, goierrin kastea daula, hori izte, usan beharrik. Alde batetik, zuen arteko lehia 8 hortan, zuki bat zuela. Aizier, gaur ez da zure egune. Bueno, markagailuk iruta, lauta bat denitu die, baina, bueno, besta bateako rebantxa estatuko zuen. Dara, ezin, dara, ezin pasabani. Bueno, bikote, eskerrik asko tortzatikan. Zue, nahi zuenen etorri berrizo laxeta. Ze, ondo pasa zue, o? Oso ondo. Opari badaukaguz, bentako. Bai. Kolore asko ikusten da nikor. Berez, guk espizuta juten ganean, gurekin dikoazten xerpak eta itizkute otoitzak eta horrela, daure jatzen zuten beraiek, espizio ondo juteko eta hori, gure espizio babesteko alako... Aia, ba. Haizu. Tau benetan han eukitako alda. Hauen berez dira, Anapurna, gailurrein genuen egunekuak, han berda, ardutakoak. Benetazkoak. Bueno, guri Finlandiako espedizioa ondo juteko bebai, hemen zartziko ez. Ezen txarrain ere. Xer, zen, un jarriko de. Kolokau galdezu. Tira hortik, hanik hemen txelotuko ez. Aizu politi askoa, kolorez bete eta... Aizu! Bueno, guk ez zaitxe, guaula eskutxik bialdu nahi eta baki guazuentzako gauza txiki-txiki bat. Guk eo kari bada, gau batzuentzako? Ez da ez erra, handie baino, bueno, kontu eda... Aizu niko jeu. Aizu berdatik jok, Tenerifea guazela porreta! Zaurdun! Egon, egon, egon! Guztuekin guazela! Ez, guk etxen... Ba, etxen dazkaun laun batzuk, a ber, zain duko izkiguzuen. Zain ama. Behira zerbaka! Hemen bestea. Aizte bete bakarrik izangoa, eh? Zala izai, janare baikarri izeu, edo ne, hau zutzako? Hau nere berdokea da. Azier, hau zutzako. Juani, hau Juani. Ah, bale. Hau? Hau Poch. Poch. Bai. Juanita txintxo ibili edurnekin, eh? Hala, muxu, muxu. Nitzain duko. Azier, muxu. Hala. Bueno, eskerrik asko. Bueno. Artu. Edurne. Edurne. Eskerrik asko. Baita. Aio, aio. Zein falta zegoen? Ataungo bomboia! Bueno, Josein Etxeberria, mikroa prez balen bakazu, pasa barrua! Pelana! Agente sekretua, pelana. Hola, hola, hola. Bueno, Gabon!
mundu guztiari lipdabarekin gatoz, lipdabaren bigarren lehiaketa egiten ari gara eta urtengoa ja total horietakoa. Gainera azken egunetan sartzen ari gara, ja azki tapiko besterik ez da geratzen, beraz hasi bideo prestatzen eta raka bidaltzen. Jose Inoa, zenbuz daude gure korreoak, zoze jaso aldezu aste honetan? Bai, hasi gara jasotzen, denak ez ditugu gure web atarira igo, baina hasi gara pizkanak igotzen eta gainera gauza benetan interesgarria jasotzen ari gara, beraz gauza txukuna behar ditugu hemen, eh? 3.000 euro jokuan azte tapiko bidaltzeko, beraz bizkor ebile. Begira, bideo batekarri izue, gainera bideo mundial horietakoa da. Hau da, zuk Aitziber herria hau ezagutuko zua, bere Goierrikoa da, eta segurako plaza, behira. Segurako herria joan den urtean prestatutako bideoa da, gainera egintzuten kantu desberdin batekin, egintzuten Xavier Leteren gizun arruntaren koplaka bestearekin. Hau iritsi zenean denok ere harrituta gelditu dira, esan dira, nolaliteke hau. Bostan ere, segurarrek, bueno, segurarrek Goierrin beti da famosako lo humore berezi batekin ez da, bostan ere arte erakutsi zuten. Oso ondo egin dagoa, dudari gabe, iazko desberdinetako bat izan zan. Zein brille ematen duen ez da, danak erri guztiako la parte da. Bai, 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 jende, eta bueno, hori eta gero, hortik kanpo geratu zian beste mordoska bat ere bai, ezta? Hau da, segurako herriak bidali zeguna. Gero jendeak askotan galdutzen digu edade kontuak, eta laia batez ere gazte jendearen. Ez, horrelako gauzak jubilatuek ere egin dituzte beren etxeetan eta horrela. Beraz mundu guztiarentzako irekita dago. Eta gu proposatzen dugun beste bat, zehatik ez duzu esate baterako famoso bat sartzen zuen bideoan. Hori fenomeno galdituko zen. Aitziber, Ainere, beste zea bota guetakoren bat, edo eotik gauza izan iteke. Bueno, ordun, sartzen famosoa, behira bideo honetan esate baterako estatu batutan. Fijatzuta itezte, eatzen ateatzen den igogailu ontatik. Bira, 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 neska guapo hori. Zein da neska guapo hori? Demora, bat, bi, bi, Alba. Jessica Alba! Jessica Alba! Beldurrak esan da baina. Bai, bera da, Jessica Alba. Zuen deten beste mutilo ni behi da jarrita, hori ez du bali, eh? Bueno, bori, famoso bat ere sartu ezak ez dut, horren beti ematen dio beste kolore bat asunto, ni, eh? Beti ematen dio beste puntu bat. Beraz animatu. Bueno, badakizu horten gainera lipdapa iru ataletan egiten ari gara irratian, gure web atarian ere baita, nola ez hemen Finlandia programan. Benga bide hori! Bialdu bide hori, hoi da, eta bialdu behar dezu hemen txikustezuen elbide honetara, eh? Bakizu, ensaiatu eta taz, bialdu lehen bai lehen. Bai pare politik jartzik zuzu da zuen. Hemen txe, hau ben gainen. Taka, ondo jarrita. Nerean hazi ailatzen, nire agaitzen ez da. Bueno, ze, aurkeztuko dituko beste hauek. Joseina, dana zurek, segitxegoa. Jo, bildu remate jorre inguratzeke. Artu arnaza eta animo! Guazen, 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 eta zuek ere torri hona. Ez da, bildurtu guki, Joseina. Bildurtu, zuekin beharko bildurtu. Bueno, jaun Andreok, sekulako talde badaukagu. Lehenago, segurako herria aipatu dugu, eta orain aizkorri peragoaz, zegamati atorkigun boskote baten bila. Haude gauzo, beteo. Bale, bueno, jaun Andreok, talde honen izena da, biak ziplo, Gaur ekin aizkutu amonau tope Frakatxurik jantzi kartxalote Arro arro puztuta noa Naolakoa tope Koipe Zikin dudet alkandora Koipe Nola eskatu deta jola Koipe Aldatzea juan behar etxe Cherry.
ikutan.